Badakigu pasadan urtean mugimendu feministetan aritutako ez gain emakume pila aritu zirela lanean, ingurua xaxatzen, martxoak 8 arrakastatxua sortzeko. Horregaitik, aurten martxoak 8 plataforma antolatu nahi dugu. Aurten parte hartu nahi duten emakume guztiei irekia. Zuei guztien zuzentzen gara, Arrasateko martxoak 8 plataforma sortzeko. Urtarria hasieran hasi eta martxoak 8 bitarte arituko gara. Gure asmoa, bakoitzak bere aukeretatik eta bakoitzak honezkero egiten duen lan hori elkar ezagutzea, eraginkorragoa bilakatzeko asmoz. Guztion artean, Arrasaten martxoak 8 aitzaki, zein helburu ezarri nahi ditugun eta zertan eragin nahi dugun erabaki dezakegu. Informazio gehiago zabalduko dugu medioetan eta sare sozialetan hurrengo asteetan. Adi egon, eta ostantzean guretariko norbaitengana gerturatu. Eskerrik asko.